Beroketa globala frenatzekotan keinu guztiek balio dute. Esaterako, pedaleei eraginez, zure osasunak irabazten du eta gasen isurketa murrizten duzu. Bizikletak izan behar du beti zure lehen aukera. Gogoratu tokien tokiko eta garaian garaiko produktua kontsumitzea, garraioak eragindako gas isurketak murrizteko. Eta auto hartzen baduzu ere, ahalik eta martxarik luzeenak erabili erreboluzioa basuetan. Baina autoa hartu aurretik, alduzun guztietan, erabili garraio publikoa. Klima aldaketari freno jartzia zure esku ere badago.